bitxori txiki bazkaltzera. Bazkaltzera. Batak izena du pir. Pir. Bestak izena du por. Por. Por gartzen da hemen. Hemen. Pir gartzen da hor. Hor. Ama bazkalerekin dator. Dator. Bitxori txiki sopa jatera. Jatera. Batak egiten du pir pir. Pir. Bestak egiten du por por. Por por. Ama biei begira dago maitakor. Maitakor. Bitxori txiki bazkaltzera.